Primeran, baby. 3 bat. Anglizismoak bat. Egunon guztioi, good morning everybody, zer modu zaudete? Saturday morning da gaur, larunbat goiza, iratzar gailurik gabeko goiza, ze ondo! Eta ziur zuetako batzuk aritzaretera aprobetsatzen larunbat goiz hau, running egiteko, ze badakigu gure entzulen artean runner asko ditugula. Edo agian, zuek gymean zabiltzate, fitness egiten, edo etxean, sukaldean, cooking, ze hain da zabala gure tarjeta, hain gara trendiak. Eta seguru batek pentsatu duela, beira, gaurkaia hasi da Amaraun aurkezten, eta ja ari da ridikulua egiten hainbeste inglesezko hitz erabiliz, eta ez dakit konturatzen zarete, baina gero eta gehiago dira egunerokoan inolako beharrik gabe erabiltzen ditugun ingelesezko hitzak, anglizismoak alegia. Eta horregatik, RAEk, Gazteleraren Akademiak, kanpaina berezia abiatu du anglizismoen gehiagizko erabileraren kontra. Eta kanpaina honek, biktimak ere izan ditu. Broma moduko bat ere egin dutelako, anglizismoen erabilera gehiagizkoaz ohartaratzeko. Zer egin duen RAEk? Jarri ditu sarean, interneten, gezurrezko produktuen iragarkiak. Ondo ez dabiltzan produktuen iragarkiak ingeles cool batean, hori bai. Esate baterako, Swine izeneko lurrin iragarki bat. Swine, A Touch of Magic by Rebecca Robinson. La fragancia que impregnará tus sueños. Libérate. Feel the night. Swine by Rebecca Robinson. New fragrance, new woman. Edo beste iragarki bat, blind effecta egiten duten betaurreko batzuena. Sunset style with blind effect. Quiet man, great man, man in black. Sunset style with blind effect. Abre tus ojos al look fashion. Eta produktuak eskuratu dituztenak konturatu dira, Swine hitzak zerri esan nahi duela, eta lurrun horrek txerritoki usaina duela. Eta betaurrekoak eskatu dituztenak berriz, deskubritu dute horiek erabiliz ez dutela ezer ikusten. Blind effect horrek itxu efektua esan nahi duelako.